Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur maiatzak 24 ostirala. Elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Inigorekin egongo gara Sortzen elkartetik datorrena. Sortzen elkarteak jauzi.eus izeneko plataforma abian jarriko dute maiatzaren 29tik aurrera. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1923an Irlandako Gerra Zibila amaitu zen. Urte batzuk geroago 1978an Parisko 78ko maiatza bere gorenera iritsi zen. Egun berean baina 2009 urtean, ekaitz gogorrek kalte material handiak eragin zituzten Nafarroako Erribera, Lizarraldea eta ekialdeko Sakanan. Herririk kaltetuena Lodosa izan zen. Eta bukatzeko 2017an lurrik gabeko nekazarien mugimenduko 10 nekazari torturatu eta hil zituen Brasilgo poliziak. Gaurko eta asteburuko agenda ikusiko dugu. Larunbatean, Juslarrotxako Zibiboxean 6:30 7 eta erdi arte, magia eta zirkua. Tiradera bat oroitzapenez betea itzal magoaren eskutik. Gogoan duzu txikitan amatxik trastez beteriko tiradera bat irekitzen zuenean haiekin jostatzeko? Elkarrekin eginen dugu bidaia, irudimenak arkuilaturik txikitan egiten genuen bezala. Berriz ere aurrak izateko garaia da, magia gure bizitzara itzultzeko tenorea. Tiradera irekitzeko ordua da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak hobekuntza blindatu du trafikoaren eskumena esklusiboki berreskuratzeko. Parlamentuak Lorafnaren erreforma onartu du, gorenaren eragozpenak konpontzeko. Ganberaren 80% babesa du eta Kongresuak berretsi behar du. PPek kontra bozkatu du eta Guardia Zibilaren kanporatzearen konplize izatea egotzi dio UPNri. Kolore horiko argazki nagusian, musu maitagarria eman zion jarraitzaile gorritxo batek entrenatzaileari, atzo Taxoaren. Titularrean maitasuna arrasatearengatik. Entrenatzaileak armaila sozialaren agurra jaso du. Beste bi argazkietan, alde batetik Ruben Garziaren berritzea 2026 arte. Beste alde batetik Errusiako liderra Nafarroako itzulian Estep-Golkov da. Eskuineko berrietan batetik Nafarroako Inbertsio Institutoa eragiketarik gabe 2 urtean. Bestetik Tuteran, SKFek 45 enpleguko soberakina planteatu du eta agrokapelu itxi du. Jarraian, Miguel Sánchez Ostizi omenaldia egin zaio Iruñeko liburu azokan. Ezkerreko berrian hasi da Europako hauteskundeen kanpaina. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroak hobekuntza aldatu du trafikoa bere gain hartzeko, PPren eta Voxen ezezkoarekin. Aldaketa Espainiako gobernuari pasatu zaio orain, gorteetan izapidetu dezan. Argazki nagusian, Orfeoiko haur abesbatzako haurrak, larunbatean kontserbatorioan abestuko duten obra zenbait nagusirekin entxeatzen. Titularrean 2 belaunaldiren kantua. Eskuineko berrietan batetik legea lurzorutik kentzeak gobernuaren hauskortasuna agerian uzten du. Bestetik, Kan Fundazioak errefusiatu egin du Zibikanen eta Zibiboxen arteko trukea. Jarraian, adimen artifizialak 1 milioi lanpostu eragin ditu Espainian. Goiko berri urdinetan, alde batetik Arrasateren azken sinadurak. Beste alde batetik, Ruben Garziak 2026 arte berritu du. Azkenik Nafarroako itzulia, Rural Kutxaren taldearen etapa. Gara egunkariaren titular nagusian, azaroaren 9ko kanpaina nagikeriaren eta eskuin muturraren beldurraren artean hasi da. Ekainaren 9ko Europako hauteskundeetarako lasterketa atzo hasi zen.
Euskal alderdiek hautesleak mobilizatzeko erronkari aurre egin behar diote alderdi ultraeskuindarrek gorakadaren aurrean. Argazki nagusian Silvia Bederizi dugu. Honen hitzetan, aldaketa sozialaren funtsezko sujetua emakumea dela sinistuta nago. Eskuineko berrietan, alde batetik, fiskaltzak 5 urte baino gehiago eskatu ditu ongi etorriengatik. Beste alde batetik, osasun mentalak eragindako bajak 50% hazi dira Nafarroan. Erdiko berrietan, batetik haserrea EAJaren oinarrietan, Lurpaldo Iturraterengatik aldatu delako. Bestetik, EAJak eta PSEek 4 aste gehiago eman dituzte akordioa negoziatzeko. Goiko berrian, Ibai Azparrenen kronika dugu. Von der Leyenek eskua luzatu dio Meloniri berrautaketa bilatuz. Berriaren titular nagusian, Nafarroako parlamentuak alde handiz onartu du foru hobekuntzaren aldaketa. Ganberak trafikoaren eskumena jasotzeko erreformari bide eman ondotik Espainiako gobernuak eta kongresuak berrestea falta da indarrean sartzeko. Eskuina banatu eginda, UPNek alde bozkatu du eta PPek eta Voxek aldiz kontra. Argazki nagusian, Luis Mapou, Kaledonia Berriko presidentea, Roch Guamitan kongresuko burua eta Emmanuel Macron Frantziako presidentea atzo Noumean. Titularrean, urak baretzeko ahalegina Ozeanian. Eskuineko argazkian, ibilbidearen elkar saria, aekari eta korrikari. Honen ondoko berrian, eskuin muturra izan da gai nagusia Europako hauteskundeen kanpaina hasieran. Goiko berrian, Azpeitiko alkatea den Nagore Alkortaren hitzetan, ez dago bermerik Statkraften proiektua bideragarria izateko. Eskuineko berrietan, batetik duela 5 urte baino toxiko gehiago aurkitu dituzte Zubietako erraustegi inguruan. Bestetik, fiskaltzak 5 urteko espetxe zigorrak eskatu ditu euskal presoen ongi etorriengatik. Azkenik, euro eskualdeak 14,8 milioi euro emanen ditu mugaz gaindiko proiektuentzat. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Asier Ruiz de Arkauteren hitzetan, erdaldun den eremuan D ereduko ikasleen esfortzua sarituko dute. Maineru Ibar eguna ospatuko dute bihar eta D ereduan euskara ikasten ari diren aurrei euren esfortzua saritzeko ekitaldia ondu dute Euskaltzaindiak eta Iruñeko komunikabideak fundazioak. Eremu erdaldunean D ereduko ikaslei euren lana goraipatzeak merezi duela uste dugu guk ere, esan du Asier Ruiz Arkaute Maineruko alkateordeak. Eskuineko berrietan alde batetik oraindik eman daiteke izena biltokiren Urpele Ezkaba ibilaldirako. Beste alde batetik, ekindako Peru Iparragirreren hitzetan, artea tresna bezala ulertzen dugu gizarte berri bat eraikitzeko. Plaza gurea da, antzeslana ikusi ahal izango dugu ostiral honetan 7:00 Burgoen plazan, Alde Zaharreko kultur astean. Hau ekida, Euskal Herriko arte ekimen sozialistaren bigarren muntaia da. 3 gazte dira protagonistak, haiek dauden plazan norena den hausnartzen ari direnak. Goazen orain parlamentuko galderekin. Nafarroako parlamentuak Israelen Gazan egindako genozidioaren inguruan salaketa egin du eta Palestinako herriari elkartasuna helarazi dio. Beraz, honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Balorazio nagusia da oso kezkatuta gaudela egoerarekin. Horregatik guretzako oso garrantzitsua zen genozidioaz hitz egitea, izan ere deshumanizazio ikaragarria ematen ari da eta oso kezkatuta gaude esan bezala. Datuak ikaragarriak dira. Azaroaren 2an, barkatu, beste mozio bat ekarri genuen parlamentura, Kontigo zurekin eta geroa baik ere sinatu zutena, eta orduan hitz egiten genuen 9.000 hildako zeudela eta 3.700 aur baino gehiago hil zituztela.
Aurreko astean aurkeztu genuen mozioan datuak askoz ere okerragoak ziren. 35.000 palestinarretik gora hil ditu Israelek eta horietatik 13.000 baino gehiago haurrak dira. Gainera, milaka dira ere desagertuak, beraz hildakoak ziurrenik askoz gehiago izango dira. Blokeoa ikaragarria da, airetik, lurretik eta itsasotik sartu daiteken laguntza guztia blokatzen du Israelek, ospitaleak suntsitu dituzte, eskolak, unibertsitateak, etxe bizitza gehien suntsituak daude, eta ia 2 milioi persona etxeak utzi eta leku aldatzera derrigortu du Israelek. Hala ere, gogoratu behar da, Gazatik ezin direla atera, beraz, egoera ikaragarria da. Gazan ez dago toki segururik jada eta beraz oso kezkatuta gaude. Hasieratik esan genuen eskalada belizista horreri buelta eman eta eskalada baketsu bat egitea beharrezkoa zela, diplomazia bidez egoera bideratzea derrigorrezkoa dela eta nahi duguna da bake justu eta iraunkor bat egotea. Horretarako derrigorrezkoa da Palestinako estatua onartzea eta behin betikoz nazioarteak Palestina estatu gisa onartzea eta jada hamarkadak irauten ari den egoera larri honi irtenbide justu eta iraunkor bat ematea beharrezkoa da. Beraz, nire taldean horren aldea agertu ginen, hori lehenik eta behin geroa bai testu horren aldeko botoa eman zuen eta PSNek aurkeztutako zuzenketaren aurrean abstentzioa egin zuen ez, uste dugulako ez dela gaitzetsi behar Hamasek urrian egindako atentatua edo erasoa, baizik eta uste dugulako orain beste momentu batean gaudela. Hori gaitzetsi egin genuen bere momentuan, gertatu zen orduko horretan, orain gertatzen ari dena da, Israelen erasoa arimagabea eta gordina Gazan herriaren aurka, oroar palestindar herriaren aurka. Hortaz, aurrekoan salatu genuena hori izan zen gaitzetsi nahi izan genuena eta horren alde agertu ginen. Ari da gertatzen herri oso baten kontrako eraso gordina. Sarraskia ari da egiten Israel Palestinan eta hori ikusi nahi ez duenak ez dauka ez bihotzik, ez harimik, ez begirik, ez hankik, ez bururik. Orduan gure aburuz parlamentuak ere horren alde egitea importantea da. Bereziki orain, hain une larrian eta beste behin ere helarazteko Israelgo estatuari nahikoa dela. Eta bertan bera utzi behar duela eraso armatua, berandu baino lehen, orain momentu une-unetan bertan posible baldin bada. Asko dira horren aldeko abotzak honez gero, nazioarte mailan, eta ikusi dugu hain justo atzo jakin izan genuen nazioarteko zigor auzitegiak Netanyahuren kontrako agindua publikatu zuela, ezta? Horko fiskaliak. Ikusi genuen ere bai, Bidenen jarrera eta babesa beste behin Israeli. Orduan zalantzak sortu badira ere estatu batuetako aginterien artean, ez da duela gutxi zeukaten hain jarrera tinkoa. Bestelakoa da, nik uste dut horre ahultzen hasi egin dela. Besteak beste, hango herriak, estatu batuetako herriak eta jendarteak, erakutzi edo erakusten ari den jarreragatik, kontrako jarreragatik eta Palestinaren aldeko jarreragatik. Ari gara ikusten hango unibertsitateetan eta zer nolako protestak ari diren egiten, ari gara ikusten poliziak ere bai horren aurrean ematen ari den edo eman duen erantzuna eta, dena importantea da salatze aldera Palestinan gertatzen ari dela eta defendatze aldera giza eskubideak, azken batez hori da defendatzen ari garena. Gu duela hilabete Gazan hasi zen egoerarekin esan genuen argi eta garbi.
haura genozidio bazala. Alderdi batzuek esan zuten horiek hitz potoloak zirela, baina hilabeteak pasa diren heinean ikusti da egia zala, genozidio bat dela, eta hasieratik ere eman genion Palestinako herriari gero elkartasuna eta maitasuna egoerari aurre egiteko. Beraz, egunero salatu behar dira horrelako ekintzak, eta hemen bai parlamentuan eta bai gainontzeko erakundeetan ere elkartasun hori berbidali behar diegu egunero. Ekimen ezberdinak egon dira parlamentu honetan azkeneko hilabeteetan. Batetik, lehen aipatu dudan azaroak 2an aurkeztu genuen mozio bat, beste talde parlamentario batzuekin batera, hori ere aurrera atera zen, nolabait minimoetako mozio bat zen, eta zen nolabait Israelek erabiltzen ari zen indar gehiegizko eta injustifikatu horren aurka ere nolabait hori salatzeko. Gaur egun nik uste dut inongo zalantzarik gabe genozidioaz hitz egin dezakegula. Duela aste gutxi adierazpen bat aurkeztu genuen ere parlamentuko mailan, hori etzen aurrera atera zoritxarrez. Esan barra da, parlamentuko mailan adierazpenak ateratzeko aho batez alde bozkatu behar dira, eta kasu honetan aho batez etzen ez atera, etzen onartua izan. Eta aurreko astean, lehen aipatu dudan mozio hori aurkeztu zuen Bildu taldeak, eta 10 puntuak aurrera atera ziren. 10 puntu horietan gauza ezberdinak adierazten ziren. Batetik, esan bezala Israelen genozidioa salatzen zen, Israelek betebehar humanitarioak betetzea exigitzen zen, Palestinako estatua onartua izan dadin ere eskatzen zen, eta nolabait nazioartean eta hemen bertan ere Palestinarren alde lan egiten ari diren eragile, jende, talde eta voluntario guzti horien aldeko manifestu bat ere bazen. Bestetik, Nafarroako parlamentuak ere estatuko gobernuari eskatzen zion laguntza humanitarioa handitzeko, Palestinako herritarrei laguntzeko, eta bestetik lehenbailen Palestinako estatua onartzedin eskatzen genuen. Ez dagokio Nafarroako gobernuari neurri espezifikoak ezartzea, zoritzarrez, nahiko genuke guk. Soberanistak garenok hori nahiko genuke, baina zoritzarrez ez dagokio Nafarroako gobernuari. Gauza hitz egin ditzake hori bai, eta bere jarrerakin laguntzen aldu mugimendu hori ez, Palestinan aldeko mugimendua zalantzik gabe. Nik uste dut estatuko gobernuan replika garela gehienetan, eta honetan, zorionerako, berdintzu gabiltzala. Hau da, Pedro Sánchezek agertu du defendatzen duela Palestinaren estatua izateko eskubidea, eta hori bera, bi estatu ezberdin du bezala konstituitzeko edo sartzeko proposamena babestuko duela, eta jakina. Hemen Nafarroako gobernuan PSNek ere jarrera berdintzua dauka. Hain justo, datorren osteguneko plenoan PSNek bere presidenta eta partiduko lehendakaria denari galdera hori bera egingo dio, ez? Nola ikusten duen Sánchezek egindako proposamen hori eta jorratzen ari den bide hori, ez? Ongi, jakina, ikusten duela. Baina haratago, Nafarroatik elkartasuna erakutsi daiteke, laguntza eta babesa ematen altzaio Palestinako herriari, eta instituzioetatik, parlamentuak egin bezala, behingoz Israeli bere erasoa geldiarazteko deia ere zabaltzen altzaio. Hemen parlamentua mozioak izan ditugu, badakigu mozioak ez direla vinkulanteak, baina mozioak dira alderdi guztien aldarrikapen politikoak, adierazpen politikoak, eta horiek daukagun egoerarekin, genozidioarekin beharrezkoak dira, zeren guztiek helarazten dizkiogu Palestinako herriari. Eta gero baita ere, bat egin behar dugu herriak, biztanlegoak antolatzen dituen ekintzekin. Eta hemen daukagu jala mugimenduak ari dela kristolana egiten kaleetan zehar, gure herrietan zehar,
txoko guztietan, eta hor ere beraien eskutik hor gabiltza ekintzetan, manifestazioetan, adierazpenak ere adosten udaletxeetan, behar diren diru laguntzak ere eramaten, eta hor egon gara, bai barruan, instituzioetan, eta baita ere kalean. Kaleak behar du aldarrikapen hori ere eraman, eta ahotsa altxatu esanez genozioaren kontra gaudela, eta geure babesa Palestinako herriarekin dagoela. Lehen aipatu duan bezala, EH Bilduko mozioak 10 puntu zituen eta horretzen Hamas aipatzen, eta arrazoi oso garbi batengatik. Palestinako egoera eta gatazka hori etzelako sortu 2023ko urriaren 7an Hamasek egindako eraso horretan. Duela aste bat ere, Nakba izeneko eguna bete zen, 76 urte direlako palestinarrek beraien lurrak utzi eta nolabait erasotuak izaten hasi zirela Israelen partetik. Esan barra dago ere bai, Gaza sitiatuta dagoela duela 20 urte baino gehiagotik, eta beraz Hamasen erasoa momentu honetan, mozio horretan aipatzea, iruditzen zitzaigun, deskontestualizazio bat zela, izan ere, aipatu bezala, Israelen erasoak ez ziren hasi Hamasen eraso bateri aurre egiteko duela 7 hilabete. Palestinar herriaren egoera lazgarri hau duela hamarkadak hasi zen, eta beraz hori suposatzen zuen nolabait desitxuratzea. Horregatik guk ez genuen proposamen horren alde bozkatu, PSNek aurkeztu zuen puntu bat izan zen, emendakin bat izan zen, eta UPN eta PPren bozkekin batera aurrera atera zen, baina guk ez genuen aproposa ikusten, izan ere genozidio bat salatzen ari ginenez, honek ekidistantzia faltsu bat erakusten zuelako nolabait, eta gure ustez ez zegokion momentu horretan horretaz hitz egitea. Bai, berez ez zegoen jasoa Hamasen inguruko aipamenik testuan, mozioaren testuan, originalean, eta gero zuzenketa bidez sartu zen. Horre sartzeko proposamena PSN-etik heldu zen. Ez dakit, badirudi PSN-ek ezin duela babestu Palestina eta palestindarrak ezin dituela babestu, ez badu batera gaitzesten Hamas. Nik uste dut gauza ezberdinak direla. Gauza bat dela gaitzestea Hamasek egiten dituen gauzak baldin eta gaitzesteko modukoak badira, esaterako pasaden urrian 7an gertatu zen hori hemen parlamentu honek aho batez gaitzestu edo kontrako joera erakutsi zuela hori hor dago, sesio diarioetan eta paper guztietan jasoa, baita komunikabideek horren berri eman zuten, hori da bat, eta beste bada aurrekoan proposatzen zena. Bazela, Palestina babestea, gure babes osoa agertzea eta Israeli behingoz gelditzeko eskatzea. Orduan uste genuen hor beste momentu batean geundela. Eta guk uste dugu egin daitekela Hamas gaitzetsi, hala ikusten bada, eta bestetik Palestinarra babestu edo Israel gaitzetsi, Hamas gaitzetsi gabe. Diot, ez dugu ikusten zertan behar duten joan une oro elkarrekin eta elkarren ondoan edo jarraian edo bata bestearen aintzindik edo orduan, horregatik naizta EH Bilduk bere hasierako testuan ez zuen jasotzen, EH Bilduk ere bai ongi ikusi zuen jasotzea zuzenketa, hori ezin dugu bistatik galdu. Ze igual, koherentena litzateke zuzenketa hori ez ona hartzea. Ez baduzu zure testuan jarri, eta ulertzen baduzu, ez dela zertan elkarrekin joan behar bata bestearekin, ez onartu, ez? Baina, EH Bilduri zegokion, eta EH Bilduk onartu zuen Hamasen inguruko aipamen hori. Horren aurrean, zer egin genuen, abstentzioa agertu genuen, azaldu dudanagatik, ez? Beste gauza bat eta zari ginen, eta beste une batean gaude. Eta orain, ari garena salatzen da Israelen bortizkeria herri oso baten kontra. Esan dut beste galderan, ez? Mozioak ez dira vinkulanteak eta mozioak alderriek
erregistratzen dituzte eta gero gainontzeko alderdiek ere daukate hor aukera bat emendakinak edo zuzeneketa sartzeko. Kasu honetan alderdi sozialistak emendakina sartu zeban eta hori adostu eta aprobatu zuen. Baina egindako emendakin horrek bat egiten du, atzo jakin izan genuen, bai, nazioarteko zigor epaitegieko fiskalak ipini zuela Israelgo presidentearen eta baita ere Hamaseko buruzagaren kontra ipini du salaketa bat eta atxilotzeko ordena eman du. Beraz, bat dator parlamentuan adostu zenarekin eta bat dator nazioarteko zigor epaitegiko fiskalarekin. Aste honetan asko hitz egiten ari gara, amejoramenduaren berritzeaz eta aldatzeaz, trafiko eskumena berriro berreskuratzeko Nafarroak. Eta guk berreskuratzeko esaten dugu, historikoki bai izan dugulako eskumen hori. Naiz eta Auzitegi Gorenaren azkeneko sententziak hori ukatu, iruditzen zaigu, begi bistakoa dela Nafarroak eskumen historiko hori bai izan duela. Izan ere, 1928 urtean sortu zen foruzaingoa, Cuerpo de Policías de Carretera izenarekin, eta beraz izena berak aipatzen zuen bezala, errepideen eskumena izan zuen 1928 urtetik hasita. 1962 urtean, Frankoren lege batek asko murriztu zuen eskumen hori, baina horrek ez du ukatzen iraganean izanako eskumen hori. Amejoramenduak ere 59. artikuluan ere aipatzen du espreski eskumen hori, eta beraz iruditzen zaigu ukatzea gure eskumen historiko bat izan dela, zerbait eraso handi bat dela, ezta? Eraso handi bat bai gure eskumen historikoei eta bai Nafarroako ordezkariok adostu genuenari. Gainera, gogoratu behar da, adostu genuela 2023 urtean aho batez. Beraz, Auzitegi Gorenaren sententzia horrek juzil edo elkarte ultra horreri emandako arrazoiarekin Nafarroako ordezkarien borondaten gainetik pasa zen eta gure eskubide historikoen gainetik pasatu zen. Zentzu horretan, orain zer dagokio, horreri buelta emateko eta irtenbide bat emateko, bai, posible da amejoramendua bera aldatzea eta testua aldatuz nolabait eskumen hori berreskuratzea, beraz begionez ikusten dugu hori, baina honek ere argi uzten du gure eskumenak eta Nafarroaren burujabetza erabat erasotua izaten ari dela. Eta beraz gure iritziz hortik haratago joan beharko genuke gure eztabaida eta hausnarketa horretan, eta iruditzen zaigu Nafarroaren burujabetzan pausoak emateko eta eguneratzeko eta inongo beldurri gabe hausnartzeko aukera izan beharko genukela. Ponentzia bat ere ireki zen parlamentuan, legealdi honetan berriki ireki da, eta bertan gu prest gaude denetaz hitz egiteko, konpromezu aurretik hartutako konpromezurik gabe, konplejori gabe, beldurri gabe, eta iruditzen zaigu badela garaia nolabait gure eskumenetaz eta gure eskubideetaz askatasunez eztabaidatu eta hitz egiteko. Eta aldeen heinean aurrera egiteko. Beraz, ez dugu trafikoaren eskumenetara mugatzen gaur egun bizitzen ari garen egoera hau, baina bai egoki ikusten dugu ostegunean ziurrenik aurrera aterako den lege aldaketa hori. Biziari garen momentua, desinformazioa dela, irainak direla, jokabide ez oso zuzenak direla, eta nola eztabaida hori pilpilean dagoen gurean, parlamentuan atzo ikusi genuen batetik UPN eta bestetik EH Bildu ere bai, atera zirela kritikatzen batetik gobernuak eta bestetik parlamentuko presidenteak egindako proposamendiak, ez? Ez dakite gauzak konpontzeko moduko proposamenak diren, bino igual norabidea zuzentzen laguntzen aldutenak bai. Gobernuarena ikusten dut ondu gabea eta pixka bat berde samarra badagoela eta oraindik ere garatzear dagoela, baino parlamentuari dagokionez, proposatu den kodigo hori, jokaera kodigo edo jokabide kodigo hori, kodigo etikoa ere esan zaiona, gure reglamentuak jasotzen duen kodigoa da.
ez du orain presidenteak asmatu une honetan egunerokotasunak edo gaurkotasunak alaginduta, baizik eta pasaden legealdian, errebisatu zelik reglamentoa, taldeek hala ikusi zutelako horren beharra, egintzen horretan sartu, bertan dago ongi zehaztua, eta orain hori garatzen ari da parlamentua eta bere presidentea horren arduradun nagusia dela, ez? Orduan ikuste dut, gauza ezberdinak direla, Pedro Sánchezen gutuna, Maria Txibiteren gutuna, edota parlamentu honek duela zenbait hilabete abiatu duen prozesua eta zertan dabilen lanean, ez? Uste dut beharrezkoa dela gutxieneko bat markatzea, minimo batzuk ezartzea, gure arteko harremanei dagokienez, eta hori ari da egiten parlamentuko presidentea, prestatzen proposamen bat horren inguruan, eta horri lotua, ez dira gauza bera, bi gauza ezberdin dira. Eta foru legeak horretarako bidea zabaldu zuelako pasaden legealdian, arrazakeriaren kontrako edo horri aurre egiteko protokolo bat ere ari da lantzen. Gobernuarekin, baina baita ere UNA edo NUPekin. Orduan, gauza ezberdinak dira, beharrezkoak biak ere bai, ez daude gaurkotasunari lotuak edo Sánchezen urgentziei lotuak soilik, baizik eta gure politikan osasun hobeago, sendoago eta demokratikoago baten aldeko apustua nahi duelako egin parlamentua, horregatik dago hori mahaigaineratuta. Ikusiko dugu zer gertatzen den azkenean eta zer nolako emaitzak eratortzen diren hortik, eta nahikoa ote diren edo ez, hemen bizikidetza normaltasunez garatu ahal izateko. Ikusko. Pasade maiatzaren 17an berriz ere LGTBI fobiaren kontrako eguna ospatu zen, eta guk bat egin genuen, Kontego Zurekinek bat egin zuen Nafarroako gobernuak atera zeban kanpainarekin, ez? Berdintasun instituzioak atera zuen kanpainarekin, zer oraindikan ere gorroto kasu asko dauzkagu, kaleetan ere gorroto diskurtsoiek entzuten dira, eta Nafarroako gobernuak eta baita ere herritarrok behar duguna da, aldaketarako eragile bihurtu eta gorroto diskurtsoiek eta salatu eta nola ez, gure elkartasun osoa kolektibo guztiari eman, ze hemen Nafarroako parlamentuan adostu genuen lege bat, lege oso aurrerakoi bat, hilabetetan zehar landu genuen kolektibo guztiekin, eragile guztiekin, lege hori garatzen ari da, baina bitartean ere ikusten ditugu zer nolako gorroto diskurtsoak dauden kalean, eta horren kontra argi eta garbi geure gorputzak ipini behar ditugu. Beraz, maiatzaren 17an bat egin genuen gobernuarekin, baina bat egin genuen kolektibo guztiarekin, kolektiboak egin zituen Nafarroan osoan ekintzak eta jardunaldiak, eta hor ere gure elkartasuna adierazi genuen eta baita ere gure maitasun anitza ere. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, giroa egonkortu eta tenperaturak gora egingo du, batez ere barnealdean. Goizean goiz, behe-lainoa eta hodeiguneak izango ditugu, baina poliki-poliki eguzkiak xurgatu egingo ditu, ostarte zabalekin gelditu arte. Baliteke kantauri isurialdean eguerdi partean hodeigune batzuk sortzea, batez ere mendi inguruetan. Baina ez lukete traba handirik egingo eta arratsaldean desegiten joango lirateke. Haizea ahul ibiliko da goizean, hego ukitu txiki batekin, eta arratsaldean brisa altxatuko du. Egunsenti hotz baten ostean, tenperaturak gora egingo du eta maksimoak 18-20 gradu ingurukoak izango dira kostaldean, eta 20-23 gradu artekoak gainerako lekuetan. Larunbatean, udaberriko giro dotorea izango dugu. Eguzkitsu egongo da eta tenperaturak nabarmen egingo du gora, batez ere barnealdean. Egunsentiko behe-lainoak desegin ostean, giro eguzkitsua gailenduko da. Goi-hodeiak saretuta iritsiko dira.
Eguzkiak giroa epelduko du eta maximoak kostaldean 22-23 graduren bueltan geldituko dira. Eguerditik aurrera brisa altxatuko da eta barnealdean eguneko beroenak 25 gradura gerturatuko dira. Igandean, fronte txiki batek hodeiak bultzatuko ditu eta tenperaturak behera egingo du. Goizean, haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta pixkanaka zerua lainotuz joango da. Lehenik kostaldean eta gero hodeiak barnealdera edatuz joango dira. Baliteke han-hemenka xirimiria egitea, batez ere iparraldeko mendi inguruetan eta arratsaldean. Tenperatura maximoak jaitsi egingo dira eta 20 graduren bueltan geratuko dira lurraldearen zati handi batean. Eta baliteke altuagoak izatea lurraldearen hegoaldean, non ostarteak nagusituko diren. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Inigorekin gaude, Sortzenetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, plataforma berri bat aterako duzue maiatzaren 29an, ezta? Hala da, jauzi.eus bilatzailea eta Iruñerri mailan euskaraz kanpoko jardueren bilatzailea. Eta, Sortzenetik antolatu duzue hau, baina norbaitekin elkarlanean aritu zarete edo laguntzarik jaso duzue? Bai, Sortzen D-ereduko ikastetxe publikoen federazioa denean, bertako guraso elkarteekin batera hau guztia martxan jarri dugu, eta baita ere udalen eskaintza ere sartu dugu. Kasu honetan, udalen kasuan, informatzeko besterik ez, eta guraso elkarteen kasuan, informatzeko eta izena emateko ere bai. Eta nola, zer da plataforma hau edo nola funtzionatzen du honek? Hor plataforman jarriko ditugu guraso elkarteen eskolaz kanpoko jardueren informazioa, Baukagu ikastetxe mugitzea eta bertako eskaintza ikusi eta jarduera bakoitzaren informazioa ikustea. Gero ere, esan bezala, jarduera bat gustoko baldin badugu izena ematen aldugu. Eta gero bestela, beste portal batetikan, udalen eskaintza ikusten aldugu eta bertako jardueren informazioa jaso. Gero ere, jarduera guztiak orokorrean begiratzeko aukera ere badago mapa bat, jarduera geolokalizatuta daude. Eta, maparen gainean, gure lokalizazioaren arabera eta gertutasunaren arabera, hor inguruan ditugun jarduerak konsultatzen alditugu ere bai. Eta hau zergatik sortu zen, behar baten harira edo zergatik erabaki duzue hau sortzea? Detektatu genuen behar jakin bat, euskara aizira jauzi egin beharrekoa, ez? Iruñerrian badaramagu 50 urte D-ereduarekin, eta pixkat helburuak berritu behar dira, ez? Eta nahiko argi gelditu da hezkuntza arautuarekin nahikoa ez dela, erabilerara ailegatzeko. Guk familiei aurretik egindako pedagogia kanpaina baten esan diegu, labur esan da hezkuntza arautua umeen denboraren 15% dela besterik ez. Gainontzekoan egiten den guztia, kriston garrantzia daukala umeen euskararen garapenean, ez? Orduan, garrantzitsua ikusten dugu jauzi hau egitea. Eta nola sortu zen justo hau egiteko ideia eta nola izan zen sormen prozesua? Aurreko urtean, orain dela urte bat, egon ginen pentsatzen oraingo ikasturterako martxan jartzea, baina esan genuen guazen polikiago, guazen jendeakin hitz egitera, eta hori bil izan gara urtean zehar guraso elkartekin biltzen,
guraso elkartei eskaintza eginez, udalekin ere biltzen, euskara teknikariekin, kultur zinegotziekin, eta proiektuan nondik norakoak kontatu dizkiegu urtean zehar, entzun ditugu ere, eta denon artean proiektura batzeko baldintzak osatu ditugu, pixkat koordinazio hori lantze aldera. Eta orain prest ja dagoela, ez? Atzera begira, zer erronka izan dituzue prozesu honetan? Prozesu honetan zehaztu ditugu helburu batzuk. Bat zen euskarazko zirkuituak koordinatzea, gero ere gure artean saretzea, guraso elkarte udal, jarduera, begirale, horien denen arteko sare bat sortzea eta informazioa elkartrukatu, jarduera batek ongi funtzionatzen du hemen, beti ere esportatzen alda, badakagu besteon kontaktua, horretarako ere balio izan digu prozesu honek. Eta gero ere pentsatu genuen garrantzitsua zela, sortzea batez ere toki erreferentzial bat, eskolaz kanpokoen munduaz informatzeko. Askotan gu gaude herri baten, auzo baten, eta ez dakigu ondoko auzoan edo ondoko herrian zer dagoen ere. Eta euskarazko eskolaz kanpoko eskaintza ez da erdaran parekoa, erdarak badu eskaintza publiko eta pribatu ikaragarri handia, baditu baliabide logistiko, ekonomiko, propagandistiko ikaragarriak, eta askotan familiak zuzenean horretara jotzen dute, ez daukate toki erreferentzial bat informatzeko eta izena emateko eta jauzik horri erantzuten dio. Eta hau Iruñerri mailan eginda, ezta? Baina ez dakit Nafarroara hedatzeko aukera dago edo bakarrik Iruñerri mailan geratuko den zerbait da? Hasteko Iruñerrian hasi gara, akaso pizka zentralista da, ez dakit. Baina ikusten genuen gaur egun, ume euskaldunen, Nafarroa mailan ume euskaldunen gehiengoa Iruñerrian dagoela. Eta nun baitetik hasi nahi genuen, xume, baina beti ere pentsatuta zabaltzea garrantzitsua izango dela, ez? Eta horrengoz, mugatuta dago Iruñerrira, mugatuta dago ere 3-12 urte bitarteko jarduera horietara, eskola egutegiakin batera dijoazen horiek, guraso elkartek eskaintzen dutena, eta irristaketa, antzerkia, futbito, eskupilota, horiek ez, astero egiten diren horiek. Eta gero ere, Iruñerrira mugatuta, adintarte horretara mugatuta, eta beste mugaren badago, ointxe, astuta daukana. Itzuliko zaizu. Ena izango raten bai. Eta galdera bat, plataforma honek, okerrez banago, lotzen ditu eskolak, ez? Eta gero, udalak proposatzen dituzten hainbat eskolaz kanpoko jarduerak, baina badaude eskola konkretu batzuk honetan sartuak edo zein eskola sartu daiteke. D-tipo ikastetxe publikoak Iruñerrian 20 dira. Oraingoz jauzin 8 ditu. Guk eskaini diogu proiektua denei, noski. Denen ordezkari garelako. Baina, batzuk berehala izena eman zuten, beste batzuk interesa demostratu dute eta proiektura batzea atzeratu dute, hurrengo urtera, baina orokorrean interesa denetan dago. Esango nuke ia guztietan. Batzuk antolaketa arazoengatik edo inorretzutelako eskolaz kanpoko batzordetan edo udalak antolatzen ditulako gauzak, edo, arrazoi ezberdinengatik batzuk ez dira batu, baina baditugu 3-4 guraso elkarte gehiago batuko direnak segurenik hurrengo urtean, eta gutxinaka jungo gara bai guraso elkarte gehiago eukiten eta bai udal gehiago eukiten ere bai.
Eta soilik eskolek dute eskuragai plataforma hori edo etxetik igual gurasoak sartu daitezke bertan? Ez, irekia da, hau da familia guztiei irekia. Erabiltzailea izango da edozein sar zaitezke bertan eta, imaginatu Errotxapeako familia bat sartzen alda eta konsultatu bere ikastetxeko eskaintza, ondoko Ansoaineko eskaintza edo Txantreako eskaintza edo Aldezarreko eskaintza edo Berriozarreko eskaintza edo Berriogaitiko eskaintza bere ingurua konsultatzen aldu eta denetan apuntatu. Beti ere, oraintxe akordatu naiz beste mugaz. Muga bat ere bada eskaintzak irekia daude kanpoko ikasleei, guraso elkarten eskaintzan, Beti ere, eskola ordutegitik kanpo baldin badira. Hau da, eskola ordutegi barruko ordutegian bakarrik bertako ikasleek ematen aldute izena. Baina eskola ordutegitik kanpo ja edozeinek ematen aldu izena. Beti ere, jakinda, euskarazko murgiltzea dela eta hori onartu beharra dagola eta hori asko zaindu nahi dugu. Horretarako ere adibidez, formakuntza bat jarri behar dugu martxan, begiralentzat, eta hor landuko duguna da pixkat gure euskararen normalizazio planaren helburua zein den, zeintzu diren euskara diagnostikoak eta zeintzu diren gure mugak, eta pixkat konstiente egin ditugu begiraleak transmisioan duten zereginarekin. Eta horretaz aparte nahi dizkiegu eman zenbait erraminta normalizazioaren bidean, ez? Nola jokatu umeekin, profil bateko umeekin, beste profil bateko umeekin, taldean, hor zenbait erraminta daude formakuntza horretan, eta hori derrigorrezko izango da eta ordaintekoa begiralentzat. Eta eskoletan kontzientziazio kanpainak ere egin dituzu, ez da? Bai. Azkenean esan duguna, biali izan dugu mezu bat kanal ezberdinetatik, esanez, hezkuntza arautua umeen denboraren 1,5 dela, bakarrik. Eta orduan beste 185ean euskararen garapena eta erabilerara ailegatzeko oso garrantzitsua dela, ez? Hori labur esan da, hori esan izan diegu. Orain arte, badira ja 50 urte eredua Iruñerrian dagola, eta pixkat sinismen hori nahiko zabalduta dago, eredura ekarrita baina euskaldunduko da, ez? Eta nik uste datuek hori ja gezurtatu dutela. Mezu hori pixkat osatu beharra dagoela, ez? Oraintxe bertan pedagogia kanpaina honekin eman dugun honekin adibidez. Eta zuek sortzenetik nola aurre ikusten duzu plataforma honek lagunduko duela euskararen normalizazioan eta erabilera horretan? Guk espero duguna da euskarazko zirkuitoak ez sortzea baizik eta koordinatzea, sustatzea, eta hor gertatzen dena benetan balio izatea euskararen transmisiorako. Eta ongi pasatzeaz aparte, zerbait ikasteaz aparte, beti ere ardatzean euskara egotea. Eta pentsatzen dugu balioko duela horretarako, eta denborak esango du. Eta orain, normalizazio prozesu horretan, ze puntutan kokatzen gara edo? Iruñerri mailan, hizkuntza diagnostikoa, hola labur esan da, kostatzen ari da, ez? Kostatzen ari da. Badira umeak LHS-ira llegatzean euskarazko erosotasunik ez dutenak. Eta gero ere beste gauza bat, askotan aipatzen ez dena. Badira etxetikan euskalduna diren umeak berehala jotzen dutena erderara. Orduan, bi gauza horiek hobetu behar ditugu, ezta? Orduan, aizia landu behar dugu, zirkuitoak sortu behar ditugu aizian, eta etxean ere bai, eta esperientziak batu umeen motxiletara,
eta orduan, beste gaitasun bat lortu. Gaitasuna eta erabilera zirkulu bada, eta horretan bueltaka ibili behar gara. Baina, klaro, euskara mugatzen baldin bada hezkuntza arautura, zaila izango da. Dena den, beti esaten dugu, baldintza positiboa ditugula ere, bai, orain gerturatzen bazara Iruñerriko zein ereduko ikastetxera, ikus dezakezu badaudela familia euskalduna, badela euskaraz bizi den jendea, eta hori aprobetxatu beharra dago. Eta horrelako gauzekin bestelako proposamen eta ideiekin batera, lortu behar dugu, umen artean, behintzat ume batzuen artean, euskaran oinarritutako harremanak sortzen. Ikusi dut, jarduera guztiak murgiltze metodologian oinarrituak egongo direla. Azaldu ezakezu zer den metodologia hau eta zergatik aplikatuko duzue jarduera hauetan? Murgiltzea da euskara hutsean ibiltzea, baina eta murgiltzea da euskara, beti ardatzean eukitzea euskara irakasten ari zarela, ez? Hori da murgiltzea, transmisio lan batean zabiltza da. Orduan jakin behar dugu zenbaetara zaintzen eta euskara nola dinamizatzen. Azken finean ni behintzat horrela ulertzen dut murgiltzea. Eta, esan bezala, maiatzaren 29an jarriko da martxan plataforma hau, eta pentsatzen dut, apuntatzeko eta epe batzuk egongo direla. Bai, maiatzaren 29an zabalduko ditugu zenbait mezu, ikastetxe, pixkat personalizatuta. Ikastetxe bakoitzari emango diogu bere eskaintzaren taula, jauzirako esteka, bere atarirako esteka, gero jauzi orokorra, eta gero zenbait ohar. Hori ingo dugu 28 eta 29 artean, ze 29rako ja sartu ahal izango gara jauzira dagoena ikustera, ja preste egongo da ordurako. Gero guraso elkarteen eskaintzaren kasuan matrikula ekainaren 4tik 14 izango da. Gero udalek edukiko dute euren prozedurak. Udalen kasuan beti ere ikusiko dugu ordurako beraien eskaintza, baina izena emateko erabiltzailea bideratuko dugu udal horren prozeduretara. Eta zer moduz ikusten duzue? Harrera izatea espero duzue? Positiboa gaude, pentsatzen dugu prozesuenetan lehen esan bezala guraso elkarte dezente batu gara, harreman bat sortu dugu, sare bat daukagu, jendea gogotsu ikusten duzu, pixkanaka zabaltzen ari da asuntoa, eta imaginatzen dut denborarekin ezagunago egingo dela eta kaso erreferentea bilakatu dela bilatzen dugun lehenengo helburua. Eta, Inigo, bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun edo zerbait ahaztu zaigun? Gonbidatzea jende guztia jauzi.eusera sartzera, kuskusiatzea hemen zer dagon, bestean zer dagon, eta pentsatu baina aukera gehiago ditugula euskaraz bizitzeko, eta hori datu bat da. Euskarazko zirkuito asko daude, Iruñe herrian, ez erdarakin bezala, bakigu gurea beti zailagoa dela, baina badirera aukerak, eta kooperazioakin, eta tokiko komunitateak ongi landuta, beti ere guraso elkarteetan militantzian ibilita, gauzak egin daitezkela, eta ditugun hizkuntza diagnostikoetarako badirela aukerak, beti ere zenbait inertziekin hasten bagera apurtzen o aldatzen, eta proposamen eta ideia gehiago, ideia berriak baldin badauzkagu eta martxa eta praktikan jartzen baditugu. Hori da.
Bueno, Inigo, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen plataforma jauzi.euz gurekin aurkezteagatik. Bale, zuei. Eskerrik asko. Bueno, ondo segi, agur. Aio, agur, agur. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu oso ona pasa. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.